Rage Against the Machine, batez be, nire bizitzen egondan talde bat izan dalako, hasieratik, igual, nera bezaroan ezagutu esan nituen talde eta estilo lanapora generikoetatik, ez, gero ja gauza konkretu batera pasatu nintzen beraiekin, bai mezuaren importantzagatik, bai musika eta soinuarengatik, ez, eta netzako naiz eta gaur egun igual ja inbestez konektatu, ez, musikari bakoitzaren, ez dakit, aukerekin eta, baina bere momentuan netzako, bere bizikoa izan zen. Honi milaka buelta gonnaz emoten eta beste milaka buelta mandizkiot eta gaur goizean beste bi buelta begillo, metroan okurritu zait disko bat, da Nine Inch Nailsen Year Zero. Ez da berez Nine Inch Nailsen diskorik ezagunena edo ez klasikoena. Etorri izan nerera, momentu oso konkretu batean, azten nintzen niapur bate soinuarekin eta musikaren ez dakit zentzu sakonarekin, apur bat solasean, eta hasieratik amaiera arte, jaso nuen, oso disko eklektikoa da, eta suposatzen dut denborarekin berriz agertu izan zait, hori kasitako guztia. Honetan, azken momentuko baita okurrentzia bat izan dut eta zentzuzkoa, uste dut. Rihanaren Don't Stop the Music, batzutan kantuak pertsonak bezala direz, dakitzen esan, dos pertsona batzuk juten direnak, baina gero bueltatzen direnak, eta kantu hori joan izan da, bueltatu izan da. Eta netzako izango litzateke kantu komertzialaren adibiderik oberena, zentzurik oberenean. Ez? Zelan kantu simple bat, gauza elementu gutxiekin, eta botx oso garrantzitsu batekin, eta gainera sampleo batekin baita, ez dakit osotasun desberdin bat sortzen duen, ez? Eta netzako gainera kuriosidade zoan da gutxi, nabaritu nuen zelan Otoiren azken kantuetan agertu dan antzeko gozatxo bat, eta kuriosidagatik entzatu izan dute kantu hori esat. Letra baino igual idazle moduan ez, nire garaian bintzat eta gaztetasun horretan jaso nuen oso ondo Gorka Urbizuren apur bat, lirika guztia, ez berez igual esaldi bakar bat. Eta gero orokorrean igual kanpora ikusita, Rage Against the Machinen kantu baten agertzen den esaldia, Under Riot, bide Rhyme of the Unheard, izango ditzatekela entzuten ez ditugunen matxina da, izan dadila beren herrin. Nire bizitzan, bai musikari moduan, bai ekoizle moduan eta bai teknikari moduan, Bulk izan da oso talde garrantzitsu bat, ez bakarrik beraiekin dutenagatik, baizik eta nik beraiekin ikasi duenagatik, eta batera sortu dugunagatik. Eta netzako Julen Alberdi gitarrista izango ditzateke, ez dakit. Nik gitarra jotzen nuen alde leku batetik, esan da, ez? Eta nekien non baitera joan nahi nuela, baina ez neukan oso argi eta apur bat bere, musikaren konprentsioa eta bere gitarraren erabilpena, apur bat harakatuta eta gero beste zenbait referentekin batera. Oso garantzitu izan zen, apur bat musika berriz, aurkitzeko edo, berriz murgintzeko, era desberdin batean. Zango nuke Gernika orokorrean. Beti sentitu izan dute Gernikan oso bultza handia, bere momentuan enkorerekin, lagun on asko deko da zor, eta azkenean leku bat ez da, espazio bat baino ez, eta gero ja jendiagaz, beste gauza bat sortzen da, eta Gernika bai Astra, bai plazan, bai Baragirrean, dibentzat hori iruretan egon naz bakarrik, oso gogorapen polita. Audiofilo bezala, izango balitz erantzuna, atabal izango ditzateke dudarik gabe. Bai lan egiteko eta bai entzuteko da pasada bat lekua. Da pasada bat eta ez dakit da beste planeta batean sartzea bezala baino. Baina aldi berean beti pentsatzen dut dala oso aseptik. Orduan, hor dago apur bat erdiko puntuak. Bilbon antzokiak, kafentzo. Dudarik gabe. Berriz ere, apur bat bi sailkapen horiekin jarraituz, esango nuke kanpoko taldetatik Barakaldon ikusi nuen 2006 urtean Muse, beka aretoan, super aretoan, leku oso handia, baina oso jende gutxi egon zen, kontzertu baterako, eta atean nintzen hortik, gauza desberdin bat sentitzen, igual aurretik ikusi nituen kontzertutik. Eta gero, apur bat, hauste punto horiek bilatzen, jo zuten Berri Txarrak eta Lisabok, hor Getxoko Portu Zaharrean. Eta
ni ez nintzen berri txarraken fana, momentu horretan, apur bat, mania baino, baina bueno, ez guztiak zeuden horri buruz hitz egiten da, beti nahi duzu egin ez apur bat planta hori. Eta, momentu horretan, ulertu nuen, horrek zentzu bat zeukala, Lisaborena ez nuen ez da ulertu ere, onerako, izan zen, ingelesez overwhelming, deitzen dutena, apur bat, ez dakit, ezin nuen oso ondo prozesatu, eta hori izango izateke. Lehen diskoa berez, Spice Girlsen Spice World izan zen, ez dakit ez da zein urtetan atera zen, baina nik ez dakit 8-7 urte izango nituen. Eta zango dut baita, nahiz eta gaur egun ez entzun, baina errebindikatzen dut baita olako popa. Azkenean gure zainetan dago, gehu garai honetako pertsonak gara, talako musika baita jauzi izan dugu, eta beti dago zerbait ikasteko, ez? Eta gero nik berez konstienteki erositako lehenengo diskoa, egonaz ondo kalkulatzen eta Matrixen lehenengo kantu sorta izan zen, lehenengo diskoa izan zen. Eta horretan, Deftones, Marilyn Manson, orain arte nire inguruan egon dizen, ez? Talde horiek aurkitu nituen. Erosi duan azkeneko diskoa, txartuz goratzen, ondala hilabete batzuk izan zen, eta Slipknoten hirugarren diskoa zen, Volume 3, The Subliminal Verses.